Artxe, arre, ni asker, Egia zateko, ja, esan du dana. Ja, ez digu utzi, ezer er, gehiago berririk esateko. Orduan orain da, asmatzea, orain bertsolaritza egin behar tokatuko zai. Egia da, bueno, benetan eskertzen dizuez, e, ja hemen egoteak horrek suposatzen du kompromiso bat eguraldi honekin eta larun bat batean ustailan eta benetan esatea behira utxiko dut hau eta bestea eta tortzea da kompromisoa. Eta horrela da gure komunitatea. Horregatik eskartzen dizuet eta lehenengo nera aldetik lehenengo txaloa zuen txat. Mila esker. <plosik> bueno, e, zer esan, Duela Iru, Lauaste, Urbildu, el cartu Donostien. Cuando nos juntamos en Donosti hace tres, cuatro semanas para comenzar esta, esta campaña tan, tan especial, diríamos por poner un calificativo, nos juntamos las cabezas de vista del Senado y del Congreso. Personas muy diferentes. Personas que veníamos con sensibilidades y de familias muy diferentes. e que llegábamos a un camino para recorrer un camino común. Que era el camino común de estas personas con sensibilidades diferentes. Nuestro amor, nuestro amor a Euskal Herria y nuestro compromiso con nuestro pueblo. Y eso es lo que ha ido guiando el camino de Euskal Herria a Bildu durante todos estos años. Hace cuatro años, cuando nos juntamos también los, los cinco que, que hemos eh, compuesto el grupo de Euskal Herria Bildu en el Congreso, más los dos del Senado, ocurrió lo mismo. Éramos personas que veníamos de diferentes sensibilidades, de diferentes familias políticas. Sin embargo, teníamos algo en común, nuestro amor por Euskal Herria y nuestro compromiso por conseguir que las personas que vivimos aquí en Euskal Herria tengamos mejorías en derechos y más libertades. Y eso es lo que hemos estado haciendo durante cuatro años. También es cierto, os puedo decir que nuestro trabajo es un trabajo sume, que compartimos desde nuestro querer hacerlo bien. Y también os digo que... Eh, lo que nos guía es un trabajo honesto, seguro y con principios. Y eso también es algo en común de la comunidad de Euskal Herria Bildu, que tenemos principios. Arnaldo es algo que suele repetir. Ahora no me voy a meter en... porque <laughs> igual le quito a él. <risa> Pero <risa> somos personas con principios y eso hoy en día siempre es importante. Pero hoy en día cuando dice todo el mundo que todos, todos y todas las políticas somos iguales no es cierto. Euskal Herria Bildu somos una comunidad con principios y eso nos guía. Y también, también tenemos que decir que nos antepone los intereses de la ciudadanía, que no, nos, que no estamos siguiendo unos intereses de partido ni otros intereses que guían a muchas personas. Y si miramos un poco hacia atrás, tendríamos que ver también durante esta legislatura qué es lo que hemos hecho. Ba, ikusten badugu e, eh, ikuspegitik, eh, ikuspe ikusten dugu egon garela tinko lan egiten jendearen, jendearen askatasunak eta eskubideak zabaltzeko, sakontzeko. Eta bestaldetik ikusten badugu Nafarroaren kasuan zer egin dugun, alde batetik argi ikusi behar dugu, pertsonak eskertiarrak, pertsonak feministak, pertsonak aurrerakoiak, pertsonak benetan ikusten dutela, ezin dela horrela jarraitu, beraiek ikusi dute gugan, beraien abotza. Eta gu izan gara Madrilen beraien bosgorra gailua. Eta hori egin dugu. Eta baita ere ikusten badugu bereziki Nafarroarekin edo Nafarroari dagokiona, ikusi dugu baita ere autogobernuan zakaundu egin dugula. Zaiatu garela lan egiten bide horretatik, eta ikusi dugu adibidez ba, trafikoko eskuduntza lortu dugula. Ja orain gaude ustailaren amalauan, eta suposatzen da amalau egun hauetan joan dela garatzen lortu dugun, lortu dugun eskuduntza. Berrogei urte egon dira eskatzen, berrogei urte egon dira entzuten eta esanez lortuko zutela, eta Euskal Herria Bildu joan da Madrilera, Lorcheco, Ecárcheco, Etaórida gure lorpen a un día. Como decía, hemos conseguido que la Navarra progresista, euskaltzale y plural tenga voz en Madrid. Hemos dado pasos significativos en derechos, en autogobierno, en políticas públicas. No os voy a contar todo. porque podríamos estar por lo menos hasta las 8 diciendo todo lo que hemos conseguido y es cierto no es arroquería arrotasunes esaten dizuet lortu ditugula gauzasko eta segurazki hemen zaudetenak ja nabaritu duzue alarguna baldin bazara eta pensio kontributivo minimoa jasotzen bazenun duela hilabete batzuetatik ja ikusi duzuen higo egin zaizkizuelak eh pentsioak eta hortan Euskal Herria bilduk markatu du ikusten baduzuen baita ere pentsio minimoak jasotzeko momentuan baita ere nabaritu da ikusi da Euskal Herria bilduk hori lortu genuna memoria demokratikoaren dagokionari San Kristobal Gotorlekua gotor izendatzea memoriaren lekuan hori lortu dugu eta baita ere lakumbre. E ikusten badugu adibidez konpententzialdetik jaipatu dut Nafarrokoaren e, ba trafiko kompetentziak, eta gero beste gauza importantean, Hemos conseguido poner impuestos a la banca, a las grandes empresas y a las grandes fortunas. Hemos dicho claramente que quien más tiene tiene que pagar más y tiene que contribuir más con esta sociedad. Y eso también, aunque no hemos conseguido tanto como hubiésemos querido, que vamos a seguir cuatro años más para conseguirlo, hemos conseguido dar un paso importante. Y komo no, también hemos conseguido aportaciones para el euskera y para la cultura vasca. Por eso podemos decir, con orgullo, es arrokeriz, arrotasunez, lortu ditugulasko. Era ginkorra garela, noski baietz, eta hori erakutsi behar diogu Nafarroako jendarteari. Euskal Herria bildu, Nafarroako interesak babesten eta defendatzen eta lortzen ditula Madrilen ere. Nola ez? ez gara konformatzen. Gehiago, gehiago nahi dugu. Eta zergaitik nahi dugu gehiago, herritarrek eskatzen dutelako. Herritarren bizitzak hobetzeko eta eskubidetan aurrera egiteko. Eta horretarako argita garbi esaten dizuet, ezinbestekoa direla, duela la urte animatu zirenak, urbildu zirenak Euskal Herria Bilduri boska ematera, orain ere animatu behar diegu, esan behar diegu argi eta garbi berriro egiteko oso garrantzia handia daukela eta jokoan daukagulak benetan gauzak asko eta hori partekatu behar dugu. Eta bestaldetik, haien ba, burua aurrera koiak, edo feministak edo ezkertiarrak gizak dauzkatenak hoiei ere esan behar diegu Euskal Herria bilduk, izango dela haien ahotza eta hori partekatu behar dugu. Oso garrantzia handia daukan momentu hauetan bi, per, bi multzo pertsonak. Momentu batean zalantzakin baina proatzeko egin zutenak ja pasatu zuten langa eta eman zizkigutenak boskak eta pertsonak hoiek bere Batzutan esaten dutela ba begira eh, feminista aurrerakoian, baina agian ezoberanista, Ba begira, ba motibo asko gaur egun Euskal Herria Bilduri boska emateko. Eta hori konpartitu behar dugu. Euskal Herria Bildu, asker, Euskal, Herria Bilduren kompromisoa bikoitza da. Bat, atzera pauso bat ez, tabat ez dugula emango. No vamos a dar ningun paso atrás. Eta bi, eskubide eta askatasun gehiago eta zabalagoan bila lan egingo dugula la urte hauetan, jarraituko dugula lan egiten. Eta noski, kongresuan bi boto. Kongresuan bi boto ez, kongresuan boto bat, senatuan beste bat. Bi boto direla, bi boto paper, bi gutuna zal eta bi kompromiso. Eta indar bikoitza, kompromiso bikoitza, Euskal Herriaren alde, Nafarroaren alde. Porque somos las únicas, las únicas que tenemos la posibilidad de representar a la Navarra plural en Madrid. Eso es lo que tenemos que compartir todos los días, la semana que nos queda, tenemos que repetir. Somos los únicos que tenemos esa capacidad. Habrá grupos que nos puedan vender, acercarse con esa idea, pero si somos realistas, con los pies en el suelo, somos la única fuerza que tiene esa capacidad y tiene que quedar estos días esto muy claro. Tenéis nuestra palabra y nuestro compromiso. Nuestro interés será proteger a la ciudadanía y a las mayorías sociales, como hasta ahora. Porque el, Euskaler, el compromiso de Euskal Herria Bildu, como he comentado, tiene dos vertientes. Una, que no vamos a dar ni un paso atrás. Y otra, que vamos a seguir peleando por las libertades y por los derechos de toda la ciudadanía. Al Congreso, al Senado, por aquí tengo dos sobres, dos papeletas. dos, dos compromisos, dos compromisos que nos van a llevar a Madrid, a Coldo y a mí, en el caso de Nafarroa, y al resto de compañeras y compañeros, en el caso de la comunidad autónoma vasca, de Ego Euskal Herria. Vamos a crear un grupo importante y estas dos papeletas tienen que ir para Euskal Herria Bildu en Madrid. Por eso, porque el compromiso de Euskal Herria Bildu es con Euskal Herria, estos dos votos tienen que entrar. Así que, ¿qué deciros? Ánimo. Es cierto que se nos presentan una buena perspectiva, pero no nos podemos quedar sentados ni sentadas, ni confiados ni confiadas. Tenemos que activar todo nuestro alrededor para decir que el voto a Euskal Herria Bildu es el único voto que va a posibilitar un cambio importante en Afarroa. Y seguimos, seguiremos y seguimos porque lo hemos hecho y porque podemos hacer. geiremos porque Euskal Herria se lo merece, Euskal Herriak merece duela Datorren Datorre nogeita iruan, Euskal Herriarentzat, Euskal Herria bilduren txat, eman boska, mil asker.